Jakinen 254 zenbakiak 4 artikulu dauzka. Printzipioz autonomoak dira, baina elkarrizketan daude, hainbat gairen inguruan. Memoria, identitateen eraikuntza, traumaren kontaketa, narrazioaren eta kontakizunaren industria. Ane Lekuonak lehenengo artikuluan, frankismoaren ondoren, gaur taldeko artisten hizkuntza estetikoaren eta EAJaren kulturpolitiken arteko harremana aztertzen du. Nerea Arruti, traumaren ikasketetan zentratzen da, gatazkaren errelatuak euskal literaturarekin duen harremanean. Hirugarrenean, Gaiz Karanguren hizkuntza eta kultura guztiek sortzen duten zopaz ari da. Eta iruditeria kolektibo horren edapenean ikusentzunekoek duten garrantzi estrategikoaz. Eta Juan Gorostidik, kontzientzia modernoaren sarrerak Euskal Herrian 70ko hamarkadan sortu zuen haustura aztertzen du, eta bestalde, egunen gurpilean ohiko sailean, aurtengo 3 kolaboratzaileak ditugu. Mailen Akiztu kulturan, Jaime Altuna soziolinguistikan, eta Inigo Martínez Peña glokalian. Badakizu, poliki irakurri eta ondo bizi.